Atxaldeon Urdazubitik gaurkoan, lehen aldiz hementxe txeko memorialakin Urdazubiko jaietan, egokitu zaio gaur bertara etortzea, eta azken beroketa lanetan gaurkoan pilotarik, guzkilorek eta mitxoletak aurrez aurre, eta asko jokoan ez, 2 puntu garrantzitsu, eta finalerako txartel handia ikusko da bi taldeek ze estrategikin etortzen dien gaurkoan. Nik uste, eguzkiloren kasun nahiko argi daola berak jokatuko dula, guain arte txapelketa guztin ane ibili delako, eta ikusi marko da mitxoletak ze estrategie ateratzen duen, ez? Azkeneko buruz-burukoan haino ikusi ginun, Dona Marikoan berriz Leire Oskoz, eta ikusko du gaur ze autu iten duen mitxoletak, dena irekita, eta bi partidu haundi ikusteko aukerakin gaurkoan Urdazubin. Hemen erekin gaurkoan berriketan, eta bitarten galdetuko diure zen buzen, Oiana, atxaldeon. Atxaldeon, bai. Zoritxarrez ostiralen zunbilako partidu hortan min hartuta, zer muz dago hanka hori? Orduan susto txoki genuen, baina bai. Hobeto orduan baina hobeto eta ondo biden. Ea azkar rekuperatzen zen, kantxetan behartzatxulako, eta ea susto txiki baten besteik ez den gelditzen. Eta boixe, aurki prest pilotarik partiduri ekiteko, bertxolarik ez ditu aipatu, baina dakizuen bezala, eguzkilorekin Uxue Fernandez aiko da bertxotan, eta mitxoletakin berriz Angel Maindei Peñagarikano. Bien bitarten, sailkapenei behiradatxo bat botako diu, eta komentatu duna ez, horre bitxilorek finalen daude 6 partidu jokatu eta 4 puntu erdietxita, atzetik eguzkilorek daude 4 partidu jokatu eta 3 puntukin, orduan bakarra eskuratuko baluen nahikoa lukea final hortain sailkatzeko, eta gero kukuprakak eta mitxoletak hor azken bipostuetan urrenez urren, eta hor ikusten da ez, mitxoletak eguzkilorekin berdintzeko 2 puntu behar dituela, eta horrez gaina tante on xamarrare beharko duela ez, hor minus 15 agiri da hor sailkapenen, eta eguzkiloren kasun tante hobea duenez, 2 partidutan irabaztea bakarrik etzilitzeke nahikoa izango mitxoletentzat, baizik eta tanteoan ere aldetxoakin. Baina partidu jokatu inbardie, 22 arte, 18 arte dena dago irekita, eta ikusiko du gaurkoan zer ematen duen partidu hoi. Pilotalek hori da okeinez, ikusi beharko da ez, guretzat berri da, lehen aldi da hemen jokatzen dena. Berotzen da ibili ganen ikusten da ez, hor lurre, ez berdin xamarra daukela, botea lurren non iten duen, botea arraro xamarra ere ikusi dituiten, eta gero okitzare pixkoak kostako zai igual hasieran, eta ikusko du zenbaterainoko eragine dauken pilotaleku. Azkeneko beroketa otan ikusten da ez, saketan eta bizi ere, non nahiko ongi ateratzen dela lurretik pilota, eta abiadurakin eman ezkio, tira iten dula pilotak hori, hainoantzat, bereziki, aberasgarri izan leike, bestek, ez dien abiadura hundikin ibiltzen normalen, baina mine indatekela ikusten da ez, azpitik jotzen denen pilota. Azkeneko sakek, eta nik uste partiduri hasiera emateko preste ongo diela pilotarik. Gaur Urdazubiko jaietan gaudela aipatu du, eta hemen txepak giro bikainez, azkenen jaietan beti izaten da pilotarako tartea, eta gaur ez da erreixa izango ez, kontun hartuta beste alden buruz-buruko final haundi eta urteko eunik haundinetariko bat bizitzen eiko dielan Bizkaian lehen Artola eta Altulan arteko final horrekin, gaur hemen jendea otea, guretzat oso pozgarri da aldi beren, eta pilotarik partidu eharrak eskaintzen dizkiuten.
prest pilotari kantxara ateratzeko. Bertsolarik ere hurbildu zaizkie. Bueno, hemen atzetik komentatzen den berrik izaten die, baina Peña bera etorri denetik komentatu dio Uxuekin bertxotan lehen aldia daukela iko dena, eta bueno, hori ere politia izanen da, ez? Bi generazio ezberdinetako bertsolarik ere aurrez aurre, eta gaur lehen aldiz elkarrekin hemen Urdazubin. Elkarrekin da elkarren kontra. Elkarrekin da elkarren kontra, bixe. Bai, eskotan komentatu du, ez? Bertsolari, botillero figura hori, baina egia da bizitzen duela hor barrutik, eta beraik taldekide sentitzen diela, eta hortxe sufritzen duela, ez? Pilotarekin batea partiduz partidu. Leirek ja jertxe erantzita, eta guain bai, pilotarik prest. Arratsaldeon Urdazubi, hemen gaurkoan etxeko memorialan beste jaialdi eder batekin, gaurkoan aurrez aurre eguzkilorek eta mitxoletak, eguzkiloretan Ane Mendiburu, Eneritzarrieta eta Maite Mujika. Botillero lanetan Uxue Fernandez. Mitxoletak Ruiz de Infante, Oskoz eta Arrastia. Eta botillero lanetan Angel Mari Peña Garikano. Epaile gaurkoan Jose Aldaregia. Eta 2 puntu garrantzitsu jokoan datorren asteko finaleko txartel hori. Suerte, neskak. Arratsaldeon Urdazubitar ta inguruko bederen naiz gizonezko eskupilotan gaur itxuraz zerbait baden. Favoritoak gaur gorriz gatoz, lanak eginez lehenbailen, finalerako puntuak daude, jokoan orain ta hemen. Nik ere berdin arratsaldeon, ohitura ala dugunez, animatzera hemen heldu naiz, 2 puntu behar ditugunez. Beraz gogotik saia zaitezte, sakedenei erantzunez, ta zuek berriz gozazazue, ikusiz eta entzunez. Hortxe bertsolari nagurrek, ipatu itxun puntui referentzia da, ez, mutinen final handi horrei, eta gaur jokoan da ona ire bai, ez, puntuk jokoan, puntu oso garrantzitsuk, urdinen kasun 2 puntun beharra, gorrin kasun puntutxo baten beharra, eta ikusiko da, ez, tentsio hori nabarituko da, denak egon nahi due datorren asten final handi hortan, eta, lehen erabakie bintzat ine dago, ez, hane ikusi du aterako dela jokatzera, eta, urdinetan zalantza gehixio zen, eta azkenen leire Oskoz bera atera da, eta neia prest den sake horrei ekiteko. Oso sake hona azteko ezkerparetan sartuta, leirek bikain atera. Hanek berriz ezkerpareta bilatuz, leirek jaso.
Giletxi, Leirek eraman, hanek deja zabalen, luze, bolea zanek, ez tor eskun behar bezala sartu, eta Leirek lehen tantoa eskuratu du. Ikusko da ez, hoiena bi pelotari oso ezberdin, igual hanek abiadura gehixoekin ibiltzen du pilota, Leire berriz aurrelari izan da hobeki amaitzen du horra aurren, eta bi joku ezberdin ikusitzazkegu gaurkoak. Bai, hoi da. Hane atzelari izen da lautardien atea da baina arte, baina oso ondo moldau da, eta egile esan oain narteko partidutan bere maila oso ona mandu, eta bueno, gaur Leiren kontra ea zaiteun, baina nik ustete oain arteko lautardiko partiduk oso gorra gata die, eta gaur nola atatzen. Bai, eta guen oso dejada ona Leirek ez, konfiantzaz hasiera hontan, ikusi da, bueno, sake hon bat ditain ondoren olako dejada zabalen indaz irakusten dula ez, konfiantzaz atera dela, eta bueno, hasiera ona eman dio. Gaina Oskar oso ondo ezautzeu eta nik uste osko zeko ise, demora emanezkoan beti ondo jartzean pelotari badala eta oikendu nahiko jo ez, azkartasun horrekin balden bailen tanto bukatzea joan zita baten. Bai, idei argikin ez, goina esak errematera abitu da eta oso autu honein da badakilakore ez, hane fizikoki ongi osongi prestatu den pilotari dela eta horreko gortu ezki hori defentsalan honein dezakela ez, eta bueno, hasiera hontan bekixio ikusten da hasi dela Leire bera, eta neba zalantza gehixiokin. Leire sakera, ezkerpareta ongi bilatuz, hanek ezin eraman horre ikusten da azpitik sakatzen den mintzat abiadura hartzen dula pilotak, eta ezkerparetan sartu ezkeba zailtasunek diela ez, eta bueno, konturatzeako oso azkar, bost eta huts, bai, markagailu, eta hori, bueno, urdinentzat berri hobena ez, esan du puntuz gainba markagailu onare komeni zaioala, eta bueno, horrek auspo pixkat emanen dio ikusita ez, hasiera oso ona izaten nahi dela urdinentzat. Garrantzitsu eta bai binaka eta lautardien handik gehiago ez, ondo hasti eta bueno, hanek berriz partidu ekartzen baki eta saiauko ez, piskat berenak hartzen da, bueno, osko zeka ber, hola uste joan oinarteko joku horri. Baina Leire oso ide argikin ikusten da ez, nagusi momentuz kantxan, eta berea oso onginez ez, orduan, bueno, baina autu honakin ikuste botilleroak beraiek ez partiduek gelditzea, ze oso azkar hasi da partidue, 6 eta utxekoa, eta 18 dela kontun hartutare, alde oso polite lortu do denbora gutxi. Kantatu nahi nukenik urdinaren alde, irabazten aigera eta ongi gaude, bai baina urdas hontan oso pobre daude, frontona nola dago markagailu gabe, frontona nola dago markagailu gabe. Markagailurik ez da, ta horren arira, Peñaren ideietan nolako distira, ta naizta hasieran urdina eskupida, 18 tantora luze da partida, 18 tantora luze da partida. Nik hemen jarri baitut oain eskandalua, ni zergatik ote naiz horren kaskailua. Arren barkazazue lehengo istilua, kontxo oain ikusi dut nik markagailua,
Kontxoan ikusi dut nik markagailua. Eta zuentzako da emaitza primeran, naizta urruti xamar legoken aukeran. Zaborrontzi gainean jarri duten eran, aipeina miopia izatea zer dan, aipeina miopia izatea zer da. Bueno, hortxe bertxolarik ez, humoretik egoengo saioa, markagailuri referentzia inez egin da, pronto iretorri garen ez, antzeman dula oso markagailu txiki edaukea horre jarrita esan duen bezala zabarrontzin gainen, eta hasiera baten peinak berak, ia ez du ikusi, eta hemen publikotik ere batzuke zioa igarri ez, markagailu hori ere hortze honi. Beste sakeon bat. Bai, horre konfiantza gutxi xamarrekin ikustean ez, olako sakek eramaten normalen nabile da, ezkerrona dauken pilotari da. Baina hasiera hotz xamarra eman dio, nik uste hor beharko lukela tanto bat pilotak ada deixentekoa, pixka berotzeko ez, berotzeko denboike ez dio eman kasun saketik edo saker ematen ari zaiolako partidua usten, eta beharko luke hanen kasun, pixkat hor tanto luze xego bat partidun sartzeko. Leire berien, hasieratik. Bai, gargi. Hori, hasita oso azkar bukatzen ez, igual egia da batzutan kosta egiten zaiola Leire iberari eta izan dudula ez, aurreko joku hortan atrebitzea. Pelota kada luzegoak edo jotzen ikusi dulako, baina gaur ez dakit, hori esan duzuna ez, igual anek kontra jokatu duen beste partiduk kontun hartuta, momentuz, emaitza hona ematen nahi zaio hartu duen estrategik. Bai, pilotaka da bakoitzak egiten nahi zaio gaina, oso ondo mugitzen nahi da, eta da nahi zaio atatzen, da, konfiantzaz ikuste deu Leire. Bai, batez saketik hasitan ikuste aldeare hor daula ez, saketik hasita mina egiten nahi dela, eta ez bada sake zuzenen bigarren pelotakadare oso aurren gelditzen zaio, eta gero egia da, pelotakada bakoitzere intentzioakin jotzen nahi dela, eta ikusiko ez, hane gai den psikologikoki egoerari buelta mateko. Leirei gutxi dago esateko ez, azkenen saker ematen hola iden bitarte, zai izango da, hor saketik eixiokentzen alegindu beharko dore hanek, ikusita daolako gaur oskozek hori daukelargi ez, errematen bile joan bardula, eta lehenbailen partidu bukatu, eta gauzek hemen urdintzen, eta horrek arriskun jartzen dore, bigarren partidun puntue ez ezik, tanteoak ere zer esana ematea. Han ezkerrez, horrez eskun sartu, larri eramando, Leirek gaine bota dio, hanek buruz gain pasatzen zaitu, eta orain bai ez, hor ikusiko dagoain pelota aldaketakin lortzen duen bizkate buelta matea, gustorago sentitzea, eta batez saketik hasita ez, bera, nagusitzen hastea eta garrantzitsu da, naiz eta irazi galdu, tante hortan ez, 18 da gainea, eta dozena erdi tanto lortu ezke hori, gero binakakorakore garrantzitsu izango da. Bai, pixka eta guain saketik hasita tanto txu batzuk lortetzen partidun sartzeko. Hau ikusten da pelota denbora gehiago ematen duen pilota dela, bestea bizigoa zen, guain zabalen deja da ona, banen eskutik ez. Ikusi da ona da gaurre azkar jokatu nahi duela ez, ostiraleko edo horrok partiduk ikusita beti zen du asko gortu diela partiduk, oso gorrak izan dira, baina gaur aurreneko aukeran bukatzea joaten die, eta alde batea edo bestea, tantoak oso azkar doaz. Bai, guain arteko lauterdiukak danak oso gorrak izan die, fizikoki ondo eutxi dio, baina gorrak, eta guain haneke asko luzatzeik ez du nahiko igual, oskozkio zaida olako ez, tanto bukatzeko eta
Hane sartuko da eskubiz, pixkat hor ezkerparetan sartu zaio, baina lortu du hor berriz berak ezkerparetan lortzea, Leirek iriki, Hanek aukerako pilota, bolea sartuko da Leire, bolea ona, txokoa bilatuz, bixi-bixi, oin dauke berriz aukerako pilota, dejada baino zo eskun bate sartu, Hanek ez diogo zondikin pilotai, luze Haneri hor ezkerparetan asko sartu zaio, bai barrun izango da, Leirek berriz ezkerpareta bilatu, Hanek atera, Oskozek dejada, Hane aiatu da, baina hor azken gerri kolpea falta ez, hor ikusten da, baina pilota haure ezautzeu ez, eta egia da dejada ongiten balen badozo bukaeran asko erortzen den pilota dela, eta ematen do hortzau dela, baina azken gerri golpe horrekin falta dela ez, eta azteko bueno, konfiantza horrekin ikusten zaio Leirei behintzat dejada bogotatzeko eta amaitzeko, eta Hane duda gehiokin kantxan. Oso sake zai ezen, ongi eramandu Hanek, baina eskunpareta asko joko do, Hanek ezkerrez bikain. Luze, lauterdiko arrastuan bile, lauterditik Leirek jaso. Hanek iriki, Oskozek ongi bildu, Hane gantxo bile, baina horre oso aurren gelditu zaio gorputze ez, pilotak uste baino gehiago tiatu dio eta hor atzeak atera da ez, pilotari. Egia da, igual, lurrene bizi badela, baina frontisetik etira egiten dula pilotak ez, eta hor aldi pare bat ikusi da bile joan denen edo intentzio indunen, uste baino gehiago tiratu dula pilota. Inor ez dago torpe, inor ez da nagi, urdatx izaten alda, pelotaren kabi, oskoz orain artean, zuk horrela segi, ze oso ongi gaude, 12 eta 2, ze oso ongi gaude, 12 eta 2. Eneze postasuna zukitz bakoitzeko, naiz hasiera joan aurrekoz atzeko, pilota bota altu lurraan jotzeko, oraindik asko dago dena jokatzeko, oraindik asko dago dena jokatzeko. Ikusko da ez, atxeden auta gero zer gertatzen den, egia da gorrin intereserako, eta zere Hanen interesako oso azkar dikoala partidu ez, eta konturatzeako mabitat bida hola marka gaiun, eta horrek pixkat eragin dezakela ez, batez psikologikoki ratxa hautsi nahi hori, takada hori hautsi behar hori, eta ikusiko da ez, lortzeik badauken Hanek, edo kontrara, osko zideia oso argikin ikusi duguain arte, eta bide hortatik joaten den partidu. Bai, Hanek zaila da ez, hor kantxan barruntza denen atzetik, hola, buelta amate hoi kosta itia sartzea, baina azkenen esan da, irabazti bakarri ez puntu horiek garrantzatsuko izango ja tanteu, eta, bentsete sartuta tanto horien lortzeko bide, bentsete segi berdu lanien. Baina guko daukerako pilota hor, dejada txokoan zabalean nahizun, baina dejada autu hona zen, baina guain atzetik zaudenen askotan gertatzen dena, ez? Intentziona aukerare ona zeula, baina suertea falta izaten da hortik atzetik zoa zenen, ez? Ongi botata, baina txapara bete-beten alde indion pilota. Bai, oso ondo ikusi dut, bota du bai, baina esan duna, konfiantzaz da hona danak gaina eta tetzteizko, eta besti berrez
askotan hor azpi horta. Garrantzitsu esan duzuna ez, horre eta saiatu da tantontan zehar eusten ez, baina defentsa lan bikaina indo, eta garrantzitsu izango delako hori ez, lanen segitzea, ze, bueno, partidu 18 den nontan zaie da, garaipen bat erdiestea markagailu 10 tantoko aldea da honen, baino taldekiden interesei behi da, eta talden interesei behi da, beraintzat oso garrantzitsu edalik eta tanto gehien itea ez, eta hortara bintzat jokatu beharko lukeko akasuntan anek. Hauen sake zenbuzko sake egin astean da, a ber, taka Erdierdiko sake hor oztoztara emango du, eta hor baztertu inda pilota hori. Leire guain aukerakoa indarrez, eta nek ezin ez. Horre suerte pixko batekin bai, Leire, horre sake hona zen, baina horrestoan esaten duna aurretik zoazenen batzutan bat txapagainen holaxe erortzen denen gero defenditzeko zaila izaten da, eta goengoan gertatu da ez, naiz eta sake hona izan, kontrara bueno. Txapagainek horrekin. Eroiteko pelotai gaina txarrak ezitik geho, zuk nahi ezun nahiteko. Eta jasotziekin nahiko ezin dut, geho ja, Leirek aukerako eukidu eta bukatu. Eta saketik aizaio nik uste baino mingeio iten ez, ongi asmatzen nahi da, ezkerparetan asko sartzen, hor goiko posturekin saiatzen nahi da hortik ateratzen, baino gaur ezabil fin errestoan, eta bueno, hortik bide hortatik ez, saketik eta sakerren matetik Leire bere oso onginez, hortxe dira partidue. Bai, eta saketik Leirek askotan ikuste dugu goiti bueltan ez, atatzen, baina gaur hor lautardiko ordan pareta oso ondo sartzen nahi da. Eta bigarren pelota zortan bai ez, danak direzi ondo emanez hor lautardi alde horta, eta bestela berriz aurrien aukera duen bakoitzen botatzen. Bai, ideia argikin hasieratik eta bueno, horrek asko balio du batzutan ez, batez aurkari eta dudakin ikusten duzunen zuk zurea behintzat ongi egiten duzunen, areta duda gehiago sortzen duzu aurkaringan, eta nik uste gaurkoan hori lortzen nahi dela. Hortxe bai, pelota bikain bat hanen eskutik paretan ikiarre sartu zaiot, ezin izin du buelta hau Leirek. Bai, goengoan tantonanek jokatu duna, eta hor ikusten da ez, interesatzen zaien joku klase hause dela neri ez, pixkoa gortu tantoa pilotakada gehiago eman, ezkerpareta hori bilatu, eta bere aukerak baliatu ez, eta Leirek, kontrara horre eramaten asmatzen saiatzen nahi da, eta ne berriz hori ekidin nahien. Sakea oso labur, pasatu da irutik, errestona Leiren eskutik, hanek zabaldu baino erdibiden gelditu da, ongi etxi Leirek, hanek arro-arro, Leire boleaz defentsa lanen, hanek bipareta, eta hor paiek esku altxatu du ez, ozta izan entzen hor zabaleko arrasto hortan, gutxigatik badare, baino lehen txapara alde indion pilota hori bezala, nik uste goengoan hemendik zaila da iarritzen, baino epaia bertan zen eta horre arraston gainen izan du botea. Ondo botatako bipareta zan, baino. Orain artean behintzat bai gaudela suertez, ta eraso diozu oso modu suertez, xetu egin duzu eindako atakez, 17. egin zazu sakez. Horri nahi ote dezu esatea bravo, naizta markagailua okertu zeharo. Ezingo da pentsatu jadanik akabo, gutxienez jodezala pelota gehiago. Bueno, hoxe referentzia bizka markagailuri ez, aldea hundie da hola, eta bueno, komeni Leirei bitanto hauek erreskan iteal bada, eta gorrik berriz eustea ez, markagailun aldea hundie honagatik, bueno, tanto geixio lortze. Leire presakerako.
erorintzaio pilota hori, hanek tejada txokoan, leire iritsita txokotik txokoa, hanek buruz gain pasatzeko saiakera, leirek eraman, hanek moztu, leirek luze, hanez kerpareta bilatuz, leirek ongi jaso, beste aukerako pilota hanentzat, tejada txokoan, leire ongi iritsiko da, horre txepa gainen, hanek leirek aire barkatu, hanek beste aukera bat, eta guaingoan bai ez, horre zabalea indo pausoa leirek, eta hanek hori ikusita oso ongi txokotik luze, eta bueno, tanto gorra izan dago, eta behintzat pilotaka da onak, eta Bai, eta esan luzekiota. dena leno, ez? Leire hoi hanek bere jokua hau dula, eta, bueno, leirek defensa lana oso ondo egin du, gaina pelota txar asko ekarri ditu, beso luze hoik luzeuta, baina, bueno, hor segi horreukanek, ez? Lantzen tantuek eta hor sufritu azten mintzat leire. Oida, esan duen hasieratik ez, horra leire muitu beharko luke luzen, saiatu duen bezala goengo tantoan, ze leirek ikusten da gaurkoan aurreneko aukeran bukatzen alegin duke dela, eta gaina ikusita markagaiune da hon alde hoi, guainik eta errexago botako dula ez, jokaldi hoi. Hanek jaso, leirek dejada txokoan, oso dejada ona izan da ez, txapagain gainen indakoa hor nik uste horreko bidetik ez, hanek izan duen aukera hortan luze jokatzeko auto hartu beharren dejada indiola ez, eta dejada oso altua izan dela gaina eta horrasi dela berriz oskoz nagusitzen, eta nik uste gaur bereziki taktikoki izaten dena ez, estrategiz leire asko zobekia dela ez, hane horre bere jokuein ezinik eta gaine ikusita leire ere azkar jokatzen nahi den hortan pixkat hor sartu dela berare, eta hor justo gaurkoan leire gehiago da ez, amaitzen. Ea manindu une askotan bere jokua eta hortik ateatzik ostaintzea, eta hor leirek beak atakin espaldin aire kontratakien oso ondo baleatzeu, eta orduan askotan defensatik ala sartu da, eta betu da, 18 leirentzako, eta beak oso ondo inditu lanak hasieratik, eta hanek ezinen ibili da, eta gaina bere jokutik atea eta azkenin alde handilekin, eta azkenengo bigarren partidu ontako Urdinaren omenez, oraingo kantua, oso ondo joan da gure asuntua, zirudien auzala entrenamentua, ze azkar lortu dugun lehenengo puntua, ze azkar lortu dugun lehenengo puntua. Lehenengo puntua lortuta urdinak, leire gaztartu ditu hormata iskinak, ta esperantzak piztu dizkizu egrinak, gero ez dira izango tantoak berdinak. Bueno, hortxe ez, bertsolarik bereien agurre kantatu ondoren pilotarik berriz binakako partidun jokatuko duen pilotarik beroketa lanetan. Eta bueno, egie da aurre ikusi zitekena baino alde handigoakin, bueno, ikusi zion bitako ezinak irazizakela lauterdiko partidu hori, baina ezen espero igual da alde horrekin ez, irabaztea, eta bueno, horreko handik eta ireki guztien du bigarren partidu hau esan du ez, leheno bueno, mitxoletak beharrezkoa zeukeala puntu hori, eta gaina alde ahondikin irabazte, eta justo horixe da gertatu dena, ez? 8-5-ekoakin alde ahondikin irabaztea da, eta binakako hauentan erabakiko da, dena, ez? Zein izanen den garaie, egie da puntue lortzen dona bai edo bai
Eguzkiloren kasun puntu lortzen badue bai edo bai finalen izanen diela. Eta gero, besteke tante hoi beide gelditzea badago, ez? Ikusiko da ze gertatzen den, baino inoiz baino irekigoa utzi dela sailkapenare halaxe da. Minutu bat, bai, zer zen. Ez, hoxe, guain bigarren partidu ontako, leheno urduritasunak pixkete biko bat zituen urdinen adetik, saio jardungo zen mendiburuen garaipenakin gorreiek, baina guain ja danak eukiko final hortako sartzeko aukera hoi ikusita, urduritasun puntxo eta berre nola kudatzen joen da, bai, urdinek tante baldetik, hoi debauke eta betire gehiago da, baina, Bai, urduritasun hori horrengo da, ez? Batzuk badakie, guain beraien aleginekin final hori lortu dezakeala, baina aldiz kontara bi aurkari oso arriskutsu eta batez oskozek eman dion plus horrekin, ez? Zuk ikusten duzunen zure taldekidek biden erdia indula eta zuk iraziezkeo eta zeatik ez markagailu berri zen nahikonakin, esperantzakin final hortan sailkatzeko eta gauzek oso irekita. Minutu batzuk beharko ditue beroketa lan honei amaiera emateko eta bitarten utziko ditu lanen eta seitun izanen berriz bueltan zuekin.
Prest berriz, lau protagonistak partidu erabaki horre honi ekiteko horribiliga matematika lanetan erotzen nahi zien bitarten eta argi da ona da irazten duna pasatuko dela final haundi horta. Txapa bota du epaiek eta bueno, esko da ze hori ere dudanez, finala bezala gorri urdin guainik erakitzeke sakea urdin, kasu honetan. Txapa hor gora bota da baina, urrunera joan iesi. Euski loreak ta mitxoletak, hemen elkarrekin hasi. Gaurko euriak zer egin duen, nahi nuke adierazi. Euski loreak simurtu dira, eta mitxoletak hasi. Naiz mitxoletak aizatu diren eta sentitu berezi. Arroputzentzat hitz egiteak sarri ez baitu merezi. Hogeita bira iritsi behar da, zuen baitetan sinetxi, ta ondo xamarrasten badira, segi-segita ez etxi. Hortxe, bertsolarik agurreko bertsoa botata, pelotarik prest, eta bueno, ikusko du guain bai ongo dela tentsioa ez, bueno, hor matematikak alperrek izaten die hemen irazten duna final hortan ehonen da, eta bueno, tentsioa eta asko jokoan kasu hontan ez. Bai, horre erdi utxen ikuste izan dela ez, aurrekoa bai oso ongi mozutako pilota izan dela, baina azkeneko hau eskun sartu gabe izan da, nik uste etzula horrea bota nahi, eta hor justo tokitxarrenea joan zaiola eneritzei berai, eta saiatu da ez, hori pilota hori eramaten, baina ezin izan do eraman, eta bat eta huts urdinek aurretik. Hor bipareta bikaine eneritzen eskutik, aurretik sakea maite kostausta eramando, berak ustezun igual etzela txapainen izanen, horreinoak dejadan ez asmatu eta eneritze kontrara bai ez, bipareta bikain batekin tantoa eta banakoa markagaiun. Gaur, bueno, ikusko da ez, bukaera arte tentsio ondiongo da kantxan, eta kantxatik kanpore sufritzea tokatuko da ez, bertako ikusita ze balio dauken jokoan daun puntu honek eta partidu honek. Bi bikotei dagokionez, bueno, txapelketan zehar Eneritz eta Maite ikusi ditu binaka jokatzen, hau hirugarren partidu edu elkarrekin, eta normalen bueno, osongi uztartzen den bikotea da. Amaia eta Ainoan kasun berriz, bueno, bikote berrixegoa, ez du askotan elkarrekin jokatu, Dona Marin bai ikusi egin zela elkarrekin, baina bigarren partidu izango lukea elkarrekin, eta bueno, igual gorrin estrategia ere hori izan ditek ez, beraiek osongi ezagutzen diela, eta bueno, zalantza gehitxio sortzen duen bikote urdinengan. Hor presakantxen ikuste Ainoa ez, ikusi do Zabalen
toki asko zeola, Eneritz oso bizi ikusi du pilota moitzen hankata jokatzen, eta horre Ainoak bazabala hori libre ikusita hor Sotamanoz sartzea, erakit baina oso azpitik joan da pilota hortara ez da gaintzoz sartu baizik eta Sotamanoz zabaltzea eta hori jokaldi zaila da. Zaila eta presaka hoxe, Eneritz hasi da bixi eta presio pixkatetzen ez da, bueno, joko hortan Eneritz alde Ainoak usteiteko aukera gehiago izitea holakotan. Erdi-erdiko sakea. Maite ezkerpareta bilatuz, Amaiai hor pixka bote txiki indio, Maitek eskatu. Ongi etxi Ainoan ezkerra bilatuz, Eneritzak aukerako pilota. Hankata berrize, eta horra Ainoak ezin ez. Eta bueno, ikusten da hasiera hontan Eneritzen aldetik esango nuke ez, bai hasi dela hankata jokatuz ez, abiadura eman ez pilotari behintzat, eta momentuz horrek emaitza ona eman dio ez, hor pixkate gorputzea sartzen delako pilota hori. Bai, pixka sartu ditzai hor aurrian oso aurren hartuta, eta bigarren tanto hontan hola ikusi dut, eta ikustea emaitza ematean izaiola, eta gehietan saiatuko. Atzekalde honetan saki arrestatzeko nik uste, pixkat jarri ezin dago, pixkat gorputzea sartuta idi arrestatzen da, pixkat neurri hartu arte hor bigarren pelotazoi aukera etortzaio aurrelari, kontrako aurrelari di. Bai, eta berriz errepikatu da ez, hor osongi edan ikuste goengoan estrategiko kilen osan du taktiko ki leirek ez, hauek jokatu dula eta hor asmatu dula, baina Neritz hasi da ez, hor pixkatankata jokatuz asmatuz, eta gero ikusi beharko da, zuk esan duzun bezala, sakek zer ikusi euki dezakelako ez, sakea daukenak minein dezake eta gero pilotaleko ikusita hor ateratzen dela pilota horire Ainoan sake ikusita ere eragina eduki dezake, orduan bueno, partidu alde hortatik ere oso irikia ikusten da. Luze Amaiak, Maite pixkat ezkerpareta horren bile, esmatu gabe, Amaia luze, 6 kuadrotik, Maiteri pixka gelditu intzaio, aukerako pilota Ainoantzat. Maitek zabalea, Amaiak ongi bildu, Maite sartuko da, ezkerpareta bilatuz, eta hor ongi ez, bintartea, hoi da, azkenen zalantzak sortuz ez, hor nik uste hortan ongi eidiela, Ainoari bereri ezkerra bilatuz eta hor guain bin artea jokatuta zalantzatxo hori sortuz, eta oso serio hasiera hontan bikote gorrie, beraien jokun behintzat sinetxita eta hasiera ona eman dio partiduri. Eneritz sakera, sake ona, 6etik bikain Amaia, aukerako pilota Eneritzen zator bizkat sartu intzaio azken momentun, bote gerxamarra inez. Bikain Amaia, post kuadro ingurura, Ainoa sartuko da jokun. Maitek eskatu, ongi atzeratuta ezkerpareta bilatu, Amaia bikain atera. Eneritzek eraman, Ainoak aukerako pilota, bipareta, bikainez, oso bipareta ona izan da holaxe bota beharra zeonez, Eneritz hor aurren erneziolako baino abiadura hundikin, hemendik zabaletik bilatutako jokaldie eta bikaine egi esan indun tantoa. Eta ikustea ez, biparetan asmatzunak hemen mina hundilein lezakela zetik asko ateatzea. Igual, beroketan ibilitien hortan iarri dio ez, aukera da hola biparetak imineiteko zabale asko ateratzen delako, eta ikusi du ez, goingoan bipareta ongin da zer nola ateratzen den hor zabalen, baina egia da oso ongindako bipareta izan dela. Maitek eskatu, ongi ezkerparetara eraman, zabaletik zabalea, barrunda, ez? Hor hemendik, bai, ematen zula barruntzela pilota horrek, da hemen perspektiba ezberdina dela, epailea bertan zeon eta esku altxatu du, eta bueno,
urdinentzat tantoak kasu honetan. Oso sake ona Ainoana, hemen 6 erdingurun ezkerparetan bilduta, Maiteke jaso. Ainoak dejada, Neritzeko songile eraman. Hor asko arrotu do pilota Amaiak. Gozatzen nahi da Amaiare hasiera hontan, pilota oso atzen dabilki 6 inguru hontan ikusten du Maite. Egia da, zaila dela Maitei tanto sartza, baina oso atzetik dabil pilotan, eta gero horrek aukerak sortuko dizkio Ainoari berari. Bai, eskutik oso biziatat zaio Amaiai egia esan, eta gozatzen nahi da. Maite guain ezkerpareta bilatuz. Amaia gero, txapelketa binakakoan aipatu duna ez. Ezkerra oso ona daukela, eta ezkerrakin oso ongi ateratzen du lare ezkerpareta hortatik. Neritzek sotamano zeraman. Aino boti bolea, tejada txokoan, efektukin. Amaia iritsi, eta Maitek pilota jaso, aukerako pilota Amaiantzat. Maitek txokora. Amaia dejada txokoan, Maite ongiritxiko da eta atzeratu. Amaia jarrita dago, hor guain botekin erne ibili beharko da, kontuz. Hor zabalea Maitek. Pilota ietxi, ezkerpareta hori bilatuz. Neritzeko baina aukerako pilota. Dejada txokoan, eta tanto songi jokatutako tanto alau pilotarin eskutik. Batzuk erasoan, bestek defensan, eta tanto eharra eskaini diute goengoan. Bai, egile esan tanto erue, baina ona, eta bukaera eharrakin bukatu du. Guain botilleroak teadiez, pilotariri aholkun bat ematea. Naiz ezten oso errex, beti ematen min. Gorrien jokoa detnik oso atsegin. Jarraitu tinko biok, albeste alegin. 22 arte iristeko berdin. Seita hiru galtzen baina ez da inongo pena, esperantzaz betea daukanik barrena. Lehen Ainoak hormabi guztiz nabarmena, Altuna eta Artolak egingo ez dutena. Naizta diferentzia izan minimoa, zuengan edukita fedea irmoa. Ezkerreta eskubi mugitu Ainoa, xedea da jartzea bertan erritmoa. Lanari eman behar, bai zaio aurpegi, alegina egitea beti da zilegi, ta oraindik urruti daude 22, ez daukagu besterik segi, segi, segi. Guantxe dintxo hartuta lau pilotarik, ikusten da ez, tentsioa badela kantxan, gogortasun ere bai. Ez dela jaietako partidu soil bat, txapelketa da, puntu oso garrantzitsua jokoan, denak egon nahi due final hortan, eta lau pilotarik oso hasiera ona eman dio partiduri, bakoitza bere jokoa egiten eta bere mailan, eta ikusiko da ez, hemendik aurrera zer eskaintzen dute. Zabalea sake hor, gaina etorri zaio Maiei, baina eraman. Maitek eskatu, ezkerpareta bilatuz, ongi sartu du hor ezkerparetan, eta Amaiak, ez zion horre aukerako pilota utzi nahiko
neritzei eta alture pixko bat eman dion hortan oso gora aldein dio pilotak. Baita ikusta, hemen luzea eta ezkio pelota eta itiala eta hor gaina edorrez aio aurrenako sake hortan amaiai eta aukera aukidun atzatu ondo indu eta baztartuz, behan tantua izan du egorrek. Sakea guain ezker pareta bilatuz, ongi sartutakoa, ongi atera Maiak, Maitek erdi bideko pilota, Maiak geixo arrotu, Maitek ezker pareta bilatuz pixka jetxi, Ainhoa sartuko da jokoan, Maitek eskatu baino Neritz sartu da, oain Amaiak okerako pilota, gerri-gerrin jota, lauter dingurura, Maitek araztoi gabe eraman, Maitek jetxi pilota, Ainhoak ezker pareta bilatuz, Maitek hobeki ezker hori Ainhoan ezkerra bilatuz, Maitek hortzabalea, barrun izango da pilota hoi, Ainhoak ongi jetxi, Neritzek ezkerrakin iberri ziriki, Ejada txokoan eta txostan bile ez, horre oso ongiten duen jokaldi da hoi Ainhoana, egie da ba txokora bera atera izan balitz, ba, Neritz bertan zeola eta eramateko aukera eukiko lukela, baina txostan bile joan da eta hori bai ia ezinezko gertatzen dela ez, eta tantona hor. Ainhoan eskutik eta urdinen kasunre ikusten da ez, arriskutsu, bikote arriskutsu osatzen duela, batez ere Ainhoak ba horra aukera balin bado bukatzeko ba bile delako ez, eta arriskorira ikusten zaio partiduri, oain oso sake honare Ainhoan eskutik. Azpi-azpitik ez, eta hortan konturatzen badare ez, sake mota horrekin mina asko indezak ez, bombeatu beharren eta altura hartu beharren. Hor beloze sartuta hor pareta ondun mina ondile, indezake lautardien ikusi dugu leirek nola indion anei, eta oain gontan sake klase honekin Ainhoak saiatuko hor berrize. Bai, eta egin alda ikusi da ez, sake mota berean aizula ez. Hor biken ikuste elkarri pixkat zain gelditu diela ez, Neritz berare abituta zeon, Maite ere atzetik aurreko korrikaldin, eta azkenen ba bintarten gelditu da pilota hori. Eta denbora gutxin, ba bueno, horretak adatxoa bikote urdinentzat, eta batez ere horregatik ez, saketik hasita igual agintzen hasten delako Ainhoa bera eta gero sake errematen ba, aurreko partidun leirekin bezala ba, azkar lortzen ditulako tantu. Gainatu du Neritz txoko aldea bitu da eta bipareta horrekin Ainhoak bukatu du ongontan. Bai, horre oantxe takadatxoakin ez, zazpita lauzin bikote gorri aurretik eta irutantoko erreiskan lortutako irutantunekin, bat zazpina itea lortu du bikote urdinek. Eta ikusten dena eta gero argigo ez, igual ba, bueno, beroketan etzen antzen baten hainbeste ez, baina erasorako pilota leku dela ez, aurrena erasoan aritzen denak asko daukela ine, eta bai aurreneko partidun bai guaingoan ikusten aiga ez, erasoan jokatu ezkeo amina hundi egiten dela. Bai, saketik pixkada asmatu ezkeo hor mineitea eta hor bigarrengo pelotaz horretiken erasoan dabilenak mina handi egiten nahi hemen azkeni. Baita beste bat. Bai, eta hori ez, inoiz baino argigo ikusi dagoain ez, beste zein pilota lekutan bipareta hori ba ez litzeke izango ez, hain azkar edo ateratzen dena, eta hain tximista bezala atera dare bipareta hori, eta ikusten dena da gaur hor gehien asmatzen duna erasoan, gehienak asmatzen duna erasoan, asko daukela ine ez, uste baino. Bai, aurrien gaina oain Ainhoa zaize honek, frontixen erdi hortzen, baina azkar ateatzeat ez da harrima horrein. Amaiak eraman, Neritzak aukerako pilota, gerri-gerrin jota atzea, hor gaine etorreko zaino baino eraman, beste aukera bat Neritzentzat, berrizean kata jokatuz, hori gehi gutxixeatea do, Dejada txokoan, Ainhoa hor dau, ongiritxiko da, Maitek aukerakoa, atzea, Ainhoak boleaz jaso, beste aukera bat,
Zabalea bixi-bixi, Amaiak ebai, Eneritzek jaso, Ainoak txokora, Bipareta Eneritzek, Ainoa iritsiko da, baina hor Zabalen, bazpare Eneritz bera joan da, eramate ez da, fiatu ez, horre... Ez da garbi jasotzen ikusi esku eta bazpare bila araño joan da, baina ikusi da horre Zabaleko pareta hortan kanpoan zela, baina egi da, bazpare, nahi izan dula aseguratu ez. Hemen asko da jokoan dagoen da ikusi da ez, nahiz eta zuk argi ikusi epaiez bazo argi ikusten eskua altxatzen, seitze erakido eta kasu honetan, Ez da ez errauzteik. Ez da, ez. Baita berriz hor Biparetako hori, ikusten nahi da, emaitzen ematen nahi dela tanto lortzen nahi dira eta berriz nik ustez Biparetako desente izango jaula partidu honetan. Ikusko diela ez, azkenen gaina bieke abile die jokaldi hortan, Ainoa berako songiten duen jokaldi da, eta Eneritzeke bai ez, eta ikusita gaur horrek errendimendu handi eman dezakela, behin baino goiotan ikusko duen jokaldi dela iruditzen zain daire. Maite pilota etxi, Ainoak jaso, Maite berriz toki berea, Ainoak ireki, dejada txokoan, hor buruz gain paiasatzen saiatu da, Maitek ezin izan da hori pilotari eraman. Hor airez, defentsa ondi jauke Maite ez, gainetik pasatzea kosta aitea asko, eskubiz bolea oso naukelako ez defentsako bakarrik erasoak ere bai, eta ezkerrakin oso moldatzea, ondo. Baina oingotan justu baik ere txapapea juntzaila. Nik uste horre oengo azkeneko tantotan igual bizkoat gorrik berriz sartu diela urdinen, sareen esango nuke igual Ainoan sare hortan ez, Ainoi omen izaio beste jokaltzeko modu bat ez, errematen ausarta hor aurren pilota gelditzea eta gorriri aldiz hasieran hasi dien bezala igual ez, hankata jokatu, zindarrez ibiliz pilota, bestela Ainoari hor aurren uzten balin badio arriskutsua da ez, eta jokortan sartzen badie asko ukiko du egaltzeko. Motxeko joku hontan Ainoa abile da eta guaine ikusi da. Batak bestearena ikusi utzuna, badaukate indarra, badute zentzuna. Zoriondu nahi zaitut txikitxo kutxuna, hori da hori tantoa, oain egin duzuna. Hori da hori tantoa, oain egin duzuna. Pelota nahi den eran ibiliz aldiro, segi beharra dago astiro, astiro. Ta bat gehiago jota, badata motibo, 13 hasten da partida berriro, 13 hasten da partida berriro. Dena iren markagailu behatzina, dena irekie, lau pilotarik oso partidu hona eskaintzen, jokaldi oso onak ikusi ditu ja markagailu behatzina joanagatik. Eta, dena irekita eta hemendik aurreare partidu beharra eskaintzen dute. Maitek eskatu baino Eneritzek sotaman hartu, dejada txokoan, hor bote gutxi indio baino Eneritzek eraman. Maite aide sartuko da, pixkat ireki. Horre, pasain dio pilotak eta ikusitare pilota lekue nolakoa den
zaile da, ez? Hor aurre joaten zanen ikusten da pixkoate abiadura eman ezkio gainea etortzen dela eta gainetik pasatzen dela eta hor, bueno, igual aurre joan beharren pauso bat atzea mandare denboa emango lioke, ez? Maiteri kasu honetan ikusi du pare bat aldiz oso aurrea joan dela eta gero, bueno, Ainoak abiadura handi ematen diore pilotari eta hor buruz gain pasatu dola, ez? Bai, frontisetiken salida bauke eta nik ustete hor miniten entzaio, bai. Eta gainea ikusita nik uste urdinek hori argi daukeala gaur ez, eta ikusita eta ongire akurtzen nahi diela bai pilotalekun beran ezaugarrik eta bai jokue ez, aukera duen bagoitzen saker ematen jarduten die, eta hortarako pilotaleku aproposa dela ikusten da. Sake oso motza, Neritzek eraman, aukerako pilota Ainoantzat. Neritzek jaso, Ainoak zabalea, Neritzek horrezku pilota, eta hor, bai, zabalea nahizun berriz, eta gainea bota dio ez. Usi da oso sartuta daola Ainoa, horre gainea teintzaizkio segiden asko, eta oain, ba, hoxe, saiatu den hortan eukera ona zen, baino txapara alde indi. Motxi nahi da ez, minit nahi da, eta baino hau motxegi gata zaio. Eta bai, haida presio pixka sartzen da horrein ez, azkenien beste martxa bat sartze jo, eta gorreia pixket hor defentsa hortan da biltze. Eta, bueno, pixkate luzexo hobeto torriko zaile behaiei tantua pelota luzexo jarri eta hor bina artea leheno funtziono dien zela. Hoi da ez, hasieran ikusitut hortan eta hor lortu du aldea gero nik uste beraien jokura gehiago sartu diela eta Ainoari hori komeni zaiola eta oso ongi aizela ez, joku mota hori bilatzen. Baite airez, eraman. Eta hor Neritz joan da ez, eta hor pixkate, bueno, hankak eta ongi jarrita zeuskela ematen zu, baino gerri pixkat igual falta sartzea. Bai, nik uste hor dejadat botatzen. Bai, igual posible da ez, eramatea bakarrik konformatu ez izana eta horre dejada bilatu izana txokoan. Komeni zaioan hori ez, nik uste horre pixkat abiadura hortan Ainoak sartu itxula ez, eta komeni zaioala pixkat hortik ateratzea ez. Barrun, pilota hori, ozta. Ongianketa jokatuz, oain jaukiko daukerako pilota Neritzek, berriz bixi-bixi, Amaiak eraman. Maitek etxi, eta bikaine ez, tantoa horre abiadura hundikin indun tantoa izan da, eta nik uste bide hortatik ez. Bai, azkarra eta zailo eta hor txapa etzun urruti baino. Bai, luze hor txapa gainean sartu joan veloziadekin eskunetzaio sartzeko gokere giztio man. Bai, ze konturatzen baza ez, eta aipatu du ez, Ainoan saren, eta Amaia hor daukegu aztuta ez, horregatik batez ez, Ainoak lortu dolako denak hor aurren pilatu eta berak aukerako pilotak eukitzea ez, da baki Amaia horratzen seguro daola, baina asko jokatzen utzi gabe ez, horrek esan nahi du bere terrenora eramana daukela joku Ainoak bera. Hori guain ikusi da ez, bi joko moldeko antxe ikusi da ez, Ainoak sartzen ditonen berak ditola aukerak eta bukatzen asmatzen badominen dezakela eta luzatzen denen pixkat, aldez gorrin aldea erortzen dela ez. Eta berriz Mabina, eta partiu irekile, ez da alde hundik atatzen ez batak eta ez bestiek alkarri eta bete-beteko partidu ikusten nahi ga. Maiak eraman, Maitek luzexio, baina aukerako pilota Maiantzat, eixo luzatzeko, hor pixkak elditu inda pilota hoi, Ainoak eraman,
Ineritze hartuko da, hor ez esku horkoakin jodo, Ainoak aukerako pilota atzea, Maite buruz gain pasan nahien, golea zeraman, dejada txokoan, Eneritzek jaso, beste aukerako pilota eta Ainoantzat, zaletik zabalea, eta hor oso tanto ona ez. Bai, hor, oain atzea bota donen Maite, dauken altura da beso luze oikein ekarren du lagoino asko atatzea, ez? Hor pixka eta aurrein baldin bazaude, kasik harrapauta gelditzea, eta gero aukera etortzaio berez Ainoai. Bai, nik uste badakilako Ainoak ere hor komeni zaiola, ez? Eta hiru kuadro hortan badakie pilota hor ingurun daula oso ongi da, bera da moitzen pilota, eta hor nagusitzen nahi da, ez? Defentsa lanea behartzen do bikote gorrie, eta defentsa bakarrik irabaztea oso zaie da, ez? Eta hor ikusten da amina hundi egiten nahi dela saketik hasita. Beste saket txar bat, eta esku sartzeko aukera pegelditu da Maite. Gero ere, bibikoteke pilota berdinekin nahi die, saskira jotzeare batzutan egokien lehitzeke ez dakite gorren kasun igual ikusita Ainoa pilota honekin mineken nahi dela, nahi eran moitzen dola horra hurren. Bintzat burutik entzeko ez, gustora ez aitzeko nahiz eta zutzate hona izan, batzutan bilatu behar izaten da hor beste zerbait ez. Hasiera hondia saskira ez dakit aldatu duen, berriz behakin guztua idemet, baina honekin mina hondi egiten nahi da hor aurre alde hortan. Eta guain, 3 tanto segidan inditu. Beste tenaldi bat. 15, 12 gara, ta oraindik 7 falta, baina hola erlasegi dezagun, aizongiari gerata. Partiduaren ibilbideaz beharko dugu hausnartu, estrategia pentsatu behar da, Ainoa ez dadin sartu. Benetan ondoari dira Ruiz Infante eta Rastia, eta urrean baliokoa, oain egiten dan guztia. Naiza gazteak baikortasuna, duen bere esentzia, hau da unea atera dadin gure esperientzia. Bai, nik uste kasu honetan bertsolarik irakurketa honakin, ez? Horre, usuek berak esaten zion, sare hortatik ateratzen asmatu behar duela, eta guain bereien esperientzia baliatzen saiatu, eta urdine kontrara, erkei die, ez? Batez Amaia, xilik berea onginez, egera pilotak da gutxi ere jotzen nahi dela, ze aurren Ainoa da, aginte makila hartuta, eta Ainoa harrapatu ala bukatzen. Eta zaila eta du hortiken. Eta bine artea, Maitek moztuta oso ondo. Bai, tanto ona jokatu zegoen gorrik ez, hasteko Maitek luze horre minein da, Eneritzere hankata berriz jokatuz, eta bukaerako hau bin artea berriz, eta guain, saskira. Jonda bikote gorria ikusiko du ze hautatzen duen hortik, egie da, hasieran bizkoat beldurrere ematen dola saskira joatea zuretzat ere ezakizulako ez, este tanto pilota batekin jokatu ondoren pilota berrikin zer eman dezaken, denantzat delako pilota berrie, baina egia da Ainoari bereziki ongi sartzen zitziola pilota hori eskun, eta hasiera baten bautu ona izan daikela aldatzea ez. Amaiak ongiraman, hor pixka gelditu inda, Maitek etxi, dejada Ainoak, Eneritzek eraman, oso pilota zaie, Amaiak arrotu, Maite zabalea, Ainoa itxiko da, berriz dejada txokoan, da oso ona, Maite hor dau,
buruz gain pasatzen saiatu, Maiteatzeak akorrika eraman berriz aukerako pilota Ainoantzat, Zabalean kata moztu, Zeneritzek eraman, airez sartu beharko da, baina hor ez zaio eskun sartu ez, eta berriz Ainoak oso ongi moitu do pilota hori, eta defentsa lan bikaininagatik bikote gorrik Bai, honek igual salida gutxixo du frontiz hortatik da pixkatu, nahiko zen ez, Ainoan bizitasun noi beste pelotakin gehiago antzeman ezan da, baina tanto hontan ezin du behaien izete lortu, eta bai, salida gutxixio bai, baina azkenen Ainoan jokuek ilteko balio duen pilota etzen ez, azkenen jadatan eta oso abile da aurreko joku hortan eta batez ikusita konfiantzak intzeola. Beste pilota klasea bilatu ezkeo bizkate hori ekiten duna eta batez hor hor guain Ainoak oso sakeona ez, Zaletik Zabalea eta ikusten da gaina konfiantzakin ez, zen ikuste konfiantza bat diola Ainoari hor aurren lortu itxun, arrapalan bat abesten atzetik lortu itxun tantoikoa konfiantza hundi eman diola, guain bestela Zabaletik Zabaleare sakatzen ez ginulako. Mazazpi. Bai, mesazpi. Hor markagailun bezortzikoa jarri du hemen bertan eta okertu indie Mazazpigarrena zen urdinentzan Zabalea Ainoak ateatako sake honori. Amaia bikain, atzera. Amaiak eskatu, ongi gerri inota. Ainoak aukerako pilota. Oso pilota kada ona boster dingurura, Maitek eraman, beste aukera bat Ainoantzat. Hor Zabalean ikusteneko zula ez? Bai, alamatezun bai Zabalea, baina gaizki joio behazputolokin eta oso Zabalea juntzaio. Oso utxegite gutxi ikusizkio Ainoari ez, konfiantza hartuta zeon, horire konfiantza guztikin botata, baina horretz jo eskun sartu. Baina urretik oso ongi moituta, hor Maitegia buruz gain pasatu do, eta oso ongi da pilotan, ez eta guain utxegiten batin. Pilotakin zalantzan bikote gorria berriz saskira joanak die, eta ikusiko du guaingoan ze autu iten duen. Malau eta Mazazpi asko baliozun partidun bat tanto horrek itea seitzeko. Bai, tanto hau momentu garrantzitsu nahi du ez, azkenen 18 eta 13 gelditu Mazazpian Malau hor momentu garrantzitsu dau, beste tanto dinezko berriz bi tantoko aldik inongo liek eta horri hautsi berrauke gorreiek partidu berriz deanak arren nahi baldu egon. Horretz eskun sartu, Ainoak bai eta txokora, Maite itxiko da. Boleaz Maite, Amaia sartuko da. Osongi gerri natzaio eta. Amaiak berriz ezkerpareta bilatuz. Neritzekatzea. Maite ezkerpareta bile. Horrongi Amaia, Maite aukerako pilota. Hor gerrin sartu nahi izan dio bainetza nahi bezala atera. Amaiak bai ezkerpareta bilatu dola. Maite katera. Deja da txokoan eta tanto ez horre ikusten da, konfiantza hundikin Ainoa eta horren aurren ezin da ez, azkenen hori bikain indako tantoa izan da. Lauen hankatzitula txapagainen bota du mezela hori konfiantza bete-beten dagoen seinale da eta tanto oso ona bere partetik.
Hauxe, saketik, aber, zaiteun Ainoak hor asko erain dezake ez, gorrien gan, 14 eta 18 edia. Eta partidua momentu kritikoen da, gehientzako. Bai, azkenen urdinek hortik atea barra du bai edo bai, Ainoa bikain nahi delako bukatzen, eta hor asmatu inbarko lukea, baina egie da, urdinen kasun bik ikusten jondik ongi ez, Amaia ez du asko aipatu, baina bere lana oso txukun iten nahi da, bate ere utxein gabe, Ainoak behar duen segurtasun hori badauatzen, gaina eman egiten dio pilotai. Eta igual momentu hona litzeke, hor ez dakite uxoperak igual du deindo, baina hor botillero lana zen igual ez, hor gelditu beharra pixkoa partidu ez, hor tanto batzuk arreskan indituelako, eta bost antonaldi edo, eta 3 tanto falta itue urdinek bukaerako, orduan momentu kritikoa. Gurreiek egile da, bukaera arte asko landu berzitala partidu bukatzeko hauekin, baina, seitiko lanen hauek. Oso tanto bizi egoingo haure ikusten egana, Maite Zabalea, Ainoak bikain, hor oso gaizki ez, jarri da horre aurratu da eta Ainoak osongi bilatu do, baina hor Maitek aurretik ez, lehen osaten duen hori ez, hor Zabalen indion dejada hortan ez, ikuste da hor saren ikuste harrapatuta dauzkela, zin atera hortik, hasieratik ateatzen lortu du, baina gero hor sartuta da bete-beten eta hori da Ainoeko Naiz 22 izan, bertatik bertara, matematikaria bihurtuta jada, tantoko purua ere garrantzitsua da. Aurrelariak tanto egiten du didau, eta itxaropenak guregan badirau, gurea izanen da gaurko partida hau, Naizta zeo zer egon, liteken ontzeko, esperantza eta asmoa bihurtuz etxeko, taktik hartu sakea bederen kentzeko. Partida irabazteko badago aukera, bitanto falta dira gutxi gora bera, egin tragoska eta sakea atera. Bueno, ikusko du ez, oso ongi jarri zaioa partidue Mitxoletek asontan, bi tanto faltan 22ko, eta finalerako txarteloi esku-eskun ez, gorrik, kinkalarrin momentu honetan, 14 eta 20 atzetik, eta sentsazioak ere, ez hasieran bezainonak, eta lan zaiek aurretik, bikote gorrintzat. Neritz, horre pilota erori zaio, Ainoak aukerako pilota, Neritz sotamado sartuko da, Ainoak Zabalea oso na. Horre aukera donen ikusten da ez, nahi dela bukatzen da, batez nahi duen hortan nahi dela pilota jartzen ez, hori eunek izaten die batzutan begi jarria la pilotare jartzen dena, eta gaur nik uste Ainoa alaxia dela ez, oso partidu nahi jokatzen. Bai, hori da, hor
Eneritzi justu buelta du aurreko hortan, bote okerra horrekin, eta geho ja, luze, esan duen, bizigotakoen mina handi eta salida handi dut, zabaleako, botatako hortan, zinitzen dut zerren. Horazken sake hau. Sosake ona horrezker pareten sartuta, Maite eramando bai, justu gainen da. Zabaletik zabalea bikaina inoen. Eta gaur bai ez, hor, egie da, oskozek mandibala auspoa, nik esango nuke bitxoletei, hor lortutako garaipen erraz horrekin, eta guain guain hemen galdezka ez, botilleroak eta zuzenen esango diu finalentzatela, asik ez hori honak, baina. Nervioso eta dena etortu baite hona galdezka, egie da matematika lanetan ibili gala, baina irabaztek baliozun hemen, kasu honetan urdinek garaipena lortu du, eta beraiek izango die zestoako final handi hortan jokatuko duen 3 pilotarik, bukaera arte oso emozionante eta ongi egon dut partidue, baina egie dena da, lauterdiko partidu horrek kasu honetan markatu dula. Eta, kasu honetan hoxez, finala bitxilore eta bitxoleten artekoa izango da zestoan. Bertxolerik agurra kantatzea ateako die, eta hori izpide izanen du seguro azken bertxotan. Ja, pozak alkarrekin konpartitzen nahi die bertsolarik, eta ahaztuta zuen behalanakin. Urdazubira nola bisita egin duen txapelketak, eskertzen dira zuen txaloak, begiradak ta arretak. Nola pelotan pasatzen diren nahi eztenean bueltak, finaleraino heldu zerate, zorionak mitxoleta. Bai bitxilorez, bai mitxoletaz, eguzki lorez, arrosez, uda berria beti ederra, ola koloren sorzez, gure barruak mugitzen ziren, hemengo peloten hotzez, ona etorri zeraten hori, eskerrik asko bihotze. Hortxe bi bertsolarin agurrek finala handi horri referentzie inez, mitxoletantzat poza hundie, zaiena berak zeukean ez, 2 puntu lortu hartzituelako eta markagailun ere bai aldekin irabazi, pilota hola da, merezimendu oso irabazi du, gaurkoan nik uste euki dituen jaialditatik jardun hobena indue 3 pilotarik, bai buruzburukoan Leire Oskozek bai beraiek binaka, eta emaitza izan dena ez azkenen, mitxoletak final handi hortarako sailkapena eskuratu duela, eta pena hundie kontra eukiko du eguzki lorek ez. Azkenen hain gertu ikusten duzunen puntutxo batekin nahikoa duzula edo tanteo 2 partidutan, baino tanteo nahin da lortu ditekela. Pena hundikin gelditu die, ikusi da hemen Malkon bat beste ere, oso gertu ikusi duelako pase hori, ezin izan da gaurkoan, lanen seitu beharko du eta aurrengo baten zorte
geixio daukean, eta guen ea protagonistak zer esaten diuten. Bueno, neskak, hasteko zorionak. Nik uste zaien hain duzuela gaur ez, 2 puntu behartzen juzean, baina 2 puntuz gainea markagailu honak behartzen juzean, eta nik uste Leire, zuk eman duzula aurrenoko pauso hori ez, buruz buru hola irabazita aneri auspoa eman diozula talderi, eta oso ongi ekin diozula zuk lauterdik hortan. Bai, egia esan, ongi sentitu naiz, gaur ongi. Batez enik Leire oso argi ikustetxet ideiatan, ez? Batez esak errematen, gauzek oso argi zinuzela eta partidu bikaine zure aldetik. Bai, gaur ongi mugitu dut pelota eta gauzak atraz zaizkit. Gero binaka, zuek Ainoa eta Amaia, bazinekien puntu hortzinuela, Leire berak zaien hain ezeukela ez, tantoan markagailue, baina oso ongi haitu zate pilotan, Amaia zuatzetik oso ongi eutxiz tanto guztitan eta partidu sendoa inez. Bai, hori Leire irabazita, konfidantza eman digu, eta gero, uste dut partido oso egin dugula, bai Ainoak bai ni uste dut ondo jokatu dugula, eta Ainoa aurrean bikaina ditu da, eta hori. Hoi da, Ainoa, nik uste azkar konturatu zala erasorako pilotaleku ez zela, harrapatuela bukatzen ibiliza gaina gaur gauzeko songi atera zaizkizu eta partidu bikainein da, puntu eta txartel bikaine, final horri behi da. Bai, pelota bizi bat egon da, eta ikusite Leire bai erabili dauela hori, argi aukindot bizi mobidu behar zela, gainera Maitetan eritz bikote oso sendoa da, askotan jokatu daurie, eta bagenekigun partidu gogorra izango zala, eta mobidu inbar zan. Gauzak bai ondo urteinataz, eta horren bultzada horrekin, gauzak erraza egiten dira. Oso ongi, zorionak neskak, final handi hortan elkarrekin ikusiko ga, eta peina bukatzeko, hoxe, bertso bat, eskatuko izu. Alkarrentzat izan da, hemen arrimua, pelotan hasieta hori zan ritmua. Behar zuten bersoa, ta nere mimua, ondo etorri zaie nire animua. Neskak, nik uste pena hundikin honentzatela, kasi ikusi duzuelako hasieran ez, puntutxo bat behartzen joela eta hortan Teoakin jokatzeko aukera zinuela, baina hanek aurrezti gauzek nahi bezala eta Leiren nik uste hobek irakurri dula partidu ez, abiadura eman dio eta gero sakerrematen oso azkar joan zaizu eta konturatzeako partidua amaitu zaizula ez. Bai ez, kostatu zait hor sartzea, alerez dio kendu behar meridorik Leirerik, kriston partida du eta itauten bakarra, berari zoriontzea. Hoi da, eta gero neskak binakako partidun, eman beharra zeon dena, hortxe zeon, puntu hori zeon jokoan, finalerako txartela hortzeon, baina ongi hasi bazatenen ikuste gero horre Ainoak batez ere mina hundien dizuela ez, bere jokun sartu zatela batez ere, eta bere jokun sartu zaten hortan nagusi izan diela ez. Sí, yo creo que ha sido un poquito eso, ¿no? Las ganas las teníamos, pero pues Ainoa con el saque y en su juego nos ha hecho sufrir más y ha acertado. Eran tantos de aplaudir y no poder hacer nada. Nosotros ya queríamos, hemos empezado con las ideas un poquito más claras y luego nos hemos ido metiendo un poco a su terreno y hemos salido mal paradas. Hoi da, Neritz, pena hundikin ikusi zaitu, bereziki gogo handi ezinun final hortan eoteko denak bezala, baina berezi xixoa denontan gogo ixio, hasiera oso eman diozo abiadura hundikin ikusi zaitu, pilota moitzen, baina gira bukaeran, hortxe ez, sare hortan sartu zala zure eta hortan
urdinek edo mitxoletan nagusi izan diela. Bai, egizien iluizio berezizile zila final ontan egotia, eta mine manditela, bai, egon. Bueno, lanen saitu barra doneskak, zorionak egin duzuen txapelketatik, txapelketa bikaina egin duzuelako, eta usue, labur biltzeko hortxe bertso bat eskatuko izu. Arratsaldea hasi degunez, denok ere puntu premiz, tensioari eustea ez da, erreza izaten egiz. Zuen ondoan plazerra handia, hartu alizan det berriz. Mila zorion iruroi eta eskerrik asko eneri. Bueno, Jana, batzun malkoak beste poza pilota hola da, azkeren asko jokatzen da partiduak oitzen, tentsio handie sari politezen final hortan eotea, eta izenak berak uste ematen diola ez, Txeko Memoriala jokatzen ari denak dakigu zer suposatzen duen horrek guretzat, neritzen malkoak bide hortatik, eta finala handi bakarrik gelditzen zaioa datorren iganden zestuan. Bai, hoi da. Nik uste ilusio berezi dezigula ez, txapelketa hau jokatzie, danoire, esan dezunagatik berezi dalako Txeko Memorial hau bere omenez, eta danok nahi genuen final hortan hautie, gaur zailek zizion arte, zaila ziren arren lanak, bikote urdinek, bikotez, hirukote urdinek bere lanak oso noin da aurre egin due, eta gorreile pena handia zuen, baina, nik uste final on bat espero daula, igandeen zestuan, hirukote gorra bi alden artetik, eta final on bat eta ikuskizu poli bat ikusten duen. Eta ezin egin eginetu, bertan, bi partidu handi ongo die jokoan, final bat da, finaletan edo zer gauz gerta daike, gogotxu joanenga zestoara, orduan plazer bat duzue, iganden bertaratu, animatu bertan pilotalekun egotea, eta bestela hemen YouTubez edo Amika Telebistaz ere ikusteko aukera egonen da, eta bitarte arte ongi segi. Animatu eta txalde honak.